Atzo inauguratu zuten Kurutziaga kalean kokatuta dagoen Kurutze Santu Museoa. Barruko espazioan 4 eremu tematiko atondu dituzte. Nagusia Kurutziagako kurutzeaka hartuko du eta bere historia ezagutzeko beharrezko materiala ere eskuragarri ipini dute. Bigarren txoko bat Kurutze Santuaren kofradiari eskainita dago. Hirugarrena museoa kokatuta dagoen ermitaren eta eraikinaren inguruko datu eta materialekin osatu dute. Azkenik, laugarren eremuak Durangoko herejeen inguruko ezagutza zabaltzeko aukera ematen du. Eguen arratsaldean inauguratu zuten ofizialki hainbat ekitaldiren bidez. Jesus Mari González de Zárate Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Katedradunak Kurutzeagako kurutzearen ikonografia liburua aurkeztu zuen. Kurutzeagako kurutzea da museoak gorde eta zainduko duen piezarik baliotsuena. Horixe izango du bere etxeberri eta definitiboa hemendik aurrera. Barikuetan eta zapatuetan arratsaldeko 6:30 8:30 bisitatu ahalko da eta domeketan eguerdian 12:00 ordu 2:00.